Atzo eta gaur, Beatriz Molla eta Txetxe Etxeberri Parisko auzitegi korrertzionalean agertzen ari dira. 2016ko abenduaren 16an Luson biak saiatu ziren etaren armategitik zetozen armak eta lehergailuak neutralizatzen. Ekintza hori euskal gizartearen gehiengoak eta joera politiko ia guztien ordezkariek babestu eta txalotu zuten. Pertsona horiek indarkeriari gabeko konpromisoagatik aitzatetxitako aktivistak hilako beste batzuekin batera etaren armagabetze seguru eta ordenatua ahalbidetzeko Paris eta Madrilen ekimenik eza konpentsatzera etorri ziren. Etak bost urte lehenago borroka armatuari amaiera ematea erabaki baitzuen. Bi estatuek aldiz, errepresioarekin, presoen sakabanaketarekin eta salbuespen politikekin jarraitu zuten. Lusoko ekintzaren helburua agintarien bost urteko imobilismo arriskutsuari amaiera ematea izan zen. Lusoren ondoren, beste bakearen artisauk ekimen berri bat burutu zuten, eta 2017ko apirilaren 8an, 20.000 pertsona bildu ziren Baionan, 100 pertsonek egindako armategiaren neutralizazioa babesteko. Ondoren, Frantziako gobernuaren eta bakearen artisauen artean, euskal presoen gaiari buruzko langune ofizial bat sortu zen lehen aldiz. Eta horrek, espetxeratze baldintzetan aurrera pausoak ematea ahalbidatu zuen. 2018ko maiatzaren 3an etak bere disoluzioa iragarri zuen ofizialki. Oraindik lan handia dago egiteko bake osoa eta iraunkorra lortzeko. Mendeku gogorik gabekoa alegia. Horrek ekarriko du biktimak behar bezala aitortzea, memoria eta egia bete beharra betetzea eta oraindik kartzelan edo erbestean dauden pertsonen egoerari heltzea. Azken gai horri dagokionez, euskal presoei oraindik ere aplikatzen zaien salbuespenezko espetxe politika gainditu behar dela aldarrikatzen dugu. Hala ere, uste dugu, Lusok bost urteko immobilismoaren amaiera markatu zuela, eta Euskal Herrian aukera berriak zabaldu zituela. Horregatik, Beatriz Molla eta Txetxe Etxeberri absolbitzea eskatzen dugu. Absoluzio hori Euskal Herriko gatazka armatuaren ondorioi heltzeko determinazioa eta gure historian kapitulo berri bat irekitzeko borondatearen zantzu argia izango litzateke.